Enpresa honek arlo desberdinetan lan egiten du, baina justo nire negozioa semikonduktoreak egiten duguz. Ni prozesuko ingenieritzako taldean parte naz, eta egiten dugun azkenean da fabrikazioko linean apoio bezala bat gara. Arazo bat badau, saiatzen gara arazo hori konpontzen, eta gero daukogu beste arlo badala, hobekuntzak sartzea prozesu horretan, fabrikazio prozesuan. Orduan azkenean egunero gauz, nahiz eta gure lekua ofizina baten egon, azkenean egunero gauz fabrikazio linea horretan. Ni prozesuko ingenierian naz, orduan ingenieritza arlo horretan egongo zen. Saiatzen gara, azkenean ingenieritzatik eta karreratik eta lortu dugun ezagutzak fabrikazio mailan sartzen. Horretarako azkenean oso garrantzitsua da, nik nire lankideei egunero komentatzen dut ze arazo daukoten zertan lagunduz, azkenean nik berez telekomunikazioetako ingenieritza teknikoa ikasina, baina elektronikan oinarrituta dau egiten duguna. Orduan daukot beste lankide bat kimikaria dana, beste bat elektronikoa, orduan danon artean saiatzen gara egunero daukogu zen arazoak bakoitzak bere aldetik jarrita konpontzen. Gehien bat gustatzea da egunero ikasten dutela zeozer. Nahiz eta fabrikazioa egunero berdina dan, azkenean teorikoki beti berdinik dugu, baina egunero gauza desberdinak sortzen doiez, eta horretan, arazo horretan konpontzen saiatzen, gauza berriak egunero ikasten dozuz. Eta azkenean zure kontutik hasten zara interneten begiratzen, ez dakiz zer, eta konturatzen zara gauza pilo bat ikasteko dauzela. Ni pentsatzen dut ingenieritza arloan ondino bide luzea dauela. Eta nik gehien bat mutilek inguratuta nau, baina ikusten dut emakumeok hor badaukogula gutxu desberdin bato detosak detaila hau egiten dugu, eta pentsatzen dut emakumeen ikuspuntu bat beharrezko edala. Eta ingenieritza, emoten dau dela oso zai, baina zerotik hasita bai apurka ikasten gauza pilo baten lehikez. Eta hobetu aldugu arlo desberdinetan.